laguntzagatik. Espero dugu entzunaldia zuen gustukoa izatea. Besterik gabe, hasi egingo gara eta saio gero bat. Zion deitzen naiz, 9 urte ditut eta amarentzat jotzen ari.
zuen gustukoa izatea. Besterik gabe hasi egingo gara eta txalo bero bat. Hola, me llamo Nora y hoy voy a tocar Agua de Limón.
Kaixo ari naiz eta San Martina Indomaria
was to remember always. Hola, soy Elvira y hoy os voy a tocar música de la canción. Arratsaldeon entzule guztiok. Ongi etorriak eta mila esker denori etortzeagatik. Espero dugu entzunaldia zuen gustukoa izatea. Besterik gabe, hasi egingo gara. Ni Uxue Etxarri naiz. Alia, ja. Uxue Etxarri naiz, kantatuko dut Falling, jarri ez da izena, eta aukeratu ez kanta oso polita iruditzen zaitelako eta sentimendu asko dakarrako. I'm in my bed.
Kaixo Indara naiz eta Marta Mierreko Sound of Hope ikutuko dut eta asko gustatzen zaidan abesti bat dela.
animatu naiz eta Samuel Faustia joko dut. eta Beethovenen Six Variationeko gaia joko dizuet, lehenengo variazioekin batera.
share.